Arenaleko parte honetan, zuhaitzen handiak ikusita oso txikiak garela konturatzen gara. Gainera, isiltasun honekin zuhaitzen arnasa entzun daiteke. Naiz eta hiria ikusi, leku honetan egonda, hiriaren zaratarik kanpo gaudela sentitu dezakegu. Hemen eserita egonda, lasaitasuna eta bakea aurkitu ditzakegu, baina beldurra ere sentitu aldugu. Momentu batean norbait zuhaitz baten atzetik aterako dela ematen du. Argazki honetan, hosto orokorreko zuhaitza inguratuta dagoen harrizko bide luzea ikus dezakegu. Hostoen koloreek beroa eta bakea sentiarazten dizkidate. Oso paisaia polita iruditzen zait, bizitzan behin edo birritan ikusten direnetakoa. Urdin argi koloreko zerua ikustean postasuna nabaritzen dut. Paisaia honek udazkenaren edertasunik handiena erakusten digu. Gainera, negu zuriaren helduera adierazten du. Bide honetatik pasatzen zarenean, zure tristura, pentsamendu txarrak desagertzen dira. Haizea dagoenean hostoak izango balira bezala urrun eramaten. Bide honetatik zabiltzala, zure familia eta lagunekin izan dituzu momentu honenak ekartzen dituzu gogora. Eta horrek aurrera segitzeko indarra ematen dizu. Eta hori lortzean, begiratzen duzun edozein lekutan bakarrik ikusten duzu zure momenturik onenak zure familia eta lagunekin. Haizean mendik pasatzen denean eta ilea mugitzen dizunean, film baten bezalakoa da. Ikusten duzun guztia astiro pasatzen da. Eta eguzkiak begietan jotzen duenean, begiak argitzen zaizkizu. Askatasun osoz biziko bazina bezala sentiaraztean. Paisaia hau ikusita, ume txikia berriz izateko gogoak etortzen zaizkit, elurrarekin jolasteko. Isiltasuna da jabe paisaia elurtu honetan. Isiltasunaren soinua sartzen da begien bitartez. Hotzikarak ematen dizkit ikusteak, hotz handia egiten du, baina seguru sentituko nintzateke hemen egonda, mendi artean. Hemen ez dago internetik, ez elektrizitaterik. Etxeak egurrezkoak dira, ez adreiluzkoak. Berotzeko sua pizten dute, dena zuri dago. Batzuek uste izango dute ez dela leku aproposa bizitzeko, baina pentsa ezazu momentu batez. Hemen egongo zinatekeela lasai. Mendien eta elurraren hotza sentituz, baina leku honen berotasuna barruan, eta isilean. Ez lirateke hain txarto egongo. Paisaia hau ikustean, hotzagatik dardarka gaudela dirudi. Eskuinean, hostorik gabeko zuhaitz bat ikus dezakegu. Elurrez estalia, soineko zuri liluragarri bat jantzia. Zeruari begira, beroaren sentsazioa daukagu, eta leku seguru eta lasai batean gaudela dirudi. Argazki hau ikusita, elurrarekin jolasteko gogoa ere ematen dit, elur bolak botatzeko eta elurrezko aingeruak egiteko. Paisaje hau oso polita da eta guzti zuria. Belarra ez da ikusten elurraren azpian dagoelako. Etxeak eta zuhaitzak guzti zuriak dira. Etxea handia da eta elurraren pisuari eusten dio. Elurrak oraindik ez du inor zapaldu. Zerua hodei gutxirekin dago. Atzeko aldean baso zuria bereizten da, leku horretan hotz handia egiten du. Argazki honetan ikusi aldugu itsasoaren urdin kolorea, eta hainbat uharte desberdin. Beste batzuk baino handiagoak edo txikiagoak dira, eta uharte bakoitzean ikus daitezke hainbat zuhaitz berde kolorekoak. Batzuetan halako paisaiak ikustean lasaitasuna sentitzen duzu. Lehenengo begiradan mundua zure honen azpian dagoela dirudi. Munduko errege zaldea iruditzen zaizu, nahi duzun guztia lortu eta izan alduzula. Badirudi mundua inoiz amarituko ez dela, hain mundu polita eta kolorez beterik. Koloreak oso motelak dira, gaua heltzen ari dela dirudi. Koloreak behetik gora aldatzen doaz, lehenengo ilunak eta gero argiagoak. Horrek lasaitasun itxura ematen du. Olatuek lasaitasun hori apurtzen dute, harrien kota talka egitean, baina efektu zoragarria sortuz. Uraren koloreak eta egitura bultzatzen eta gonbidatzen gaitu barrura sartzera, olatu eta kolore haiekin jolas egitera. Argazki honetan oso itsaso zabala ikus dezakegu, zerua grisa eta doi asko. Itsasoak haserre dirudi, dena ilun dagoelako, olatuak txikiak dira, baina ugari. Lehenengo planoan hondartza ikus dezakegu, eta bertan itsasoak agur esaten die azkeneko olatuei. Zeru ertzean beste hondartza txiki bat ikus dezakegu.
Hondartzatik pasatzean, haren isilunea eta lasaitasuna sentitzen ditu. Areanen eta hondartzaren pasabidetik pasatzean, olatuak entzuten eta sentitzen dut. Oso lasaia da eta nire gauzetaz lasai pentsatzen dut. Leku honetan bakea eta alaitasuna sentitzen dira. Oinak areaz eta urez bustitzean hondartza gehiago sentitzen da. Lekuak oso lasaia dirudi, baina benetan leku polita da. Mendiak berde-berde daude, uda dela badirudi eta itsasoko ura oso garbi eta distiratsu dagoenez uretara sartzeko irrikak sortzen zaizkit. Hain olatu txikiak daudenez, lasaitasuna sortzen zait. Zeruan oso laino gutxi dagoenez, bero izugarri egiten duela sentiarazten dit. Hondartza honetan paradisoaren zati txiki bat dastatu aldugu. Zoriontasuna nabaritzen da airean, eta lasaitasuna da nagusi. Palmondoen berdeak esperantza ematen digu, eta itsasoaren urdin hain argi eta gardenarekin edozein arazo ahazten dugu. Palmondo artean dagoen hamarka, are zuria, zero amaiek gabea, dena da hain lasaigarria. Argazki hau ikustean, paisaian sartzea nahiko nuke. Begiak ixten ditut eta hor nagoela imaginatzen dut. Itsasoaren brisa beroa sentitu aldut, area airean mugitzen, eta munduko sentsazio onenetarikoa dela uste dut. Laku erdian dagoen txalupak kutsu interesgarri eta polit bat ematen dio argazkiari. Hor, bakarrik, inor barik. Atzean dauden zuhaitzen koloreak udazkena adierazten du. Horiaren, laranjaren eta marroiaren sasoia. Zerua beltz dago, misterio pizkat ematen du, argazki politagoa sortuz. Oso leku geldia da, eta lo egiteko proposa, haizeak hilean lastantzen duen bitartean. Bertan egotea gustuko izango genuke, tranquil eta gure lagunekin, uretan sartu, jolastu eta igeri egin. Beko partean laku handia ikusten dugu. Lakuaren eskumaldean agertzen da emakume bat txalupa batean, arraunean. Erdiko partean ikusten dugu pinu asko, ia paisaia osoa estaltzen. Gorago mendia dago, goiko aldea erabat egurturik. Ikusten dudan paisaia oso polita eta alaia da, paregabea. Zuhaitzen kolorea, zeruaren argitasuna eta mendien edertasuna. Benetan liluragarriak dira. Mendiaren erdian bide bat ikusten da, harriz beterik dago. Natura zoragarria da, urrunera begiratzen dudanean guztiz libre sentitzen naiz, baina bakardadea ere sentitzen dut. Txorien kantuak entzuten ditut eta loreen usain gozoak heltzen zaizkit. Mendi honek Anboto mendia dirudi eta Anbotoko Mariren historiak etortzen zaizkit burura. Argazki honen atzekaldean oso pinu handiak eta lurtuak ikus ditzakegu, eta aurrean itsaso izoztu bat. Horrek hotza transmititzen digu, baina aldi berean bakea eta lasaitasuna. Nik argazki hori egingo banu paisaian norbait ipiniko nuke. Agian argazki egin duenaren atzean dago, baina hori ez dugu inoiz jakingo. Argazki hau ikustean, sumendia botatzen duen beroa sentitu alda. Argi falta ere sentitzen da, zerua oso iluna dagoelako, sumendia botatzen duen kearengatik. Oso paisaia aktiboa ematen du, sumendia erupzioan eta laba poliki testio jaisten. Sumendiaren ahotik irteten diren harriak ikustean, sumendiaren indarra sentitu alda. Beringuruan dauden arkaitzek zorrotz begiratzen diote sumendiari erupzioan iluntasunean bilduta. Paisaia honek lasaitasuna adierazten du. Txarto edo triste sentitzen bazara, leuko horretara joan zaitezke hobeto sentitzeko. Atzean, baso handia dago, ematen du udazkenean sartzen zarela, eta aurrean ibai harriekin, udaberrian sartzen zarela ematen du.